Gehitzeko Power zait batean edo gehitzeko Pinterest horrela egin behar da. Eman izena Poweren programan, onartuta badago Googleen bidez, eta plugin berri bat sortu beharko da. Kasu honetan, Social Feed. Jarraitu behar da, Next, Pinterest bilatu, eta hemen nahi dugun tableroa, arbela, gehituko dugu. Kopiatzen da izena, eta pantailan agertu behar da guk nahi ditugun irudiak. Aurrera jarraituko dugu, eta izena emango dugu plugin honi. Hemen daukago doainik bertsioa eta aukeratuko dugu gehitzeko gure saitean. Ez badagertzen hor izango dugu. Importantena izango da bilatzea olako kodea. Hori da gehituko genuna site batean. Nola? Gehitu insertar, más gadgets eta añadir por URL. Hor kopiatzen dugu eta berez, agertu behar zan, baina hala ere ez da agertzen. Berriro pauso batzuk jarraitu beharko ditugu. Hor, editatu behar dugu. Eta pausuak izango dira bestera batekoa. Atzera, importatu Social Feed, copy, konfirmatu, eta gero lehen jarraitu ditugun pausuak, berriro jarraitu beharko ditugu. Errebisatu helbidea ondo dagoen, next, berriro next, jarri arte izena plugin honetan, eta agertzen denean lehen ikusi dugun pantaila, sortzeko plugina, hor ja izten dugu lehioa. Sakatzen badugu F-Boss, edo freskatzen badugu orrialdea, agertu beharko zaigu, hor Pinteresteko orrialdea. Eta horrela egiten da Pinterest zertatzea zait batean.